arnasa pizka bat eman du inflazioak abuztuan. 3 hilabete ez gora egin ondoren, 2,10 jaitsi da Hego Euskal Herrian. 10,5%raino INE Espainiako estatistika erakundearen arabera. Erregaien merkatzearen ondorioz jaitsi da inflazioa eta lotura dauka horrek Ameriketako Estatu Batuen eta Europako Batasunaren atzeraldi hotzekin. Kontrara, beste bi gastu nagusietan prezioen gorakadak ez duetenik. Elikagaien prezioaren gorakada jada 13,9%ra heldu da. Hori bai, 3,10%neko igoera hori azken hilabeteetako txikiena da eta hurrengo hilabeteotan baieztatuko balitz, esan nahiko luke elikagaien garestitzea goia jotzen ari dela. Hor haragia, ogia, zerealak, esnea, gazta eta arrautzak garestitu dira batez ere. Halere, elikagaien gainetik, etxeko gastuak ari dira garestitzen. Hor sartzen baitira gasa eta argindarra. Arratsaldeon, abuztuko KPIa 10,5%an gelditu da eta espero baino gutxiago jaitsi da. Elikagaien prezioaren 13,8%ko igoera esanguratsuaren eraginez. Datuok ezagutu berritan ikusi beharra dago halako inflazioari nola aurre egin. Gurean Alberto Alonso, PSeko legebiltzarkidea heldu dio gaiari entzun. Benetan datu kezkagarria dela, ez? Badaramagu hilabete batzuk, gora eta gora. Egia da baita prozesu oso konplexua dela, faktore ezberdinak daudela jokoa, geopolitika tentsio horiek edo Ukrainiako gerra, gasaren eta petrolaren presioa, baina bueno, bagabitzen ikusteat bi gobernuetan, baita bai Espainiako gobernuan eta baita ere Eusko Jaurlaritzan neurriak hartzen, ez? Azkenengo hilabete hauetan adibidez Espainiako gobernuaren neurriek 30.000 milioi eurokoak izan dira, ez? Neurri ezberdinak, batzuk adibidez energiaren tasaen jetziera, IVA hori jeistea, beste aldetik ez daki pentsioen balioen handitzea, transportarekiko edo mobilitatearekiko egon dira baita ere neurri asko, ez bakarrik Espainiako gobernuan, baizik eta geure jaurlaritzak ere egin ditu gauzak eta aldundiek ere egin dute gauzak. Nik uste hor dagoela mamia. Kotizazio epea ez duela 35 urtera zabalduko iragarri du Eskribak. Pentsioen erreforma adosten saiatzeko Espainiako Gizarte Segurantza Ministroak beste bilera sorta bati ekin dio sindikatuekin eta patronalarekin batera. Europako funtsak jasoala ez dago jokoan. Jospo Barruria, Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kidea. Suposatzen dut tontuak ez dira eta suposatzen dut badakitela gazte askok 35 urte kotizatzeko 3 bizitza behar dutela. Orduan ez dakit zer egingo duten, gaurko gazteak zerako pentsioa izango duten erreforma guzti hauen ondoren. Azken 10 urteetan, azken aldiz, bildu zen atzo goizean lehorteen maila egoera zein den aztertu eta irtenbideak bilatzeko. Intia Sozietate Publikoak txosten bat egin du Itziar Gomez Landa Garapeneko eta Ingurumeneko Kontseilariaren eskariz eta begien bistakoa dena berretsi dute datuek. 30 inguru murriztu da belardien eta larren ekoizpena azken 10 urteetako batazbesteko ekoizpenarekin alderatuta. Urbasan dago jateko gutxien animalientzat 43 gutxiago. Gauzak horrela, lehortearen ondorioei aurre egiteko, abeltzainentzako 6 milioi euroko laguntza prestatzen ari dela iragarri du Nafarroako gobernuak. Artean, euririk egiten ez badu nekazariei ere egoera zailduko zaiela ohartarazi du Ene sindikatuak. Patxiku Irisarri, Ene sindikatuko kidea. Lehorte honek orain abeltzainei ekarri baldin badie kaltea, momentu honetan egoera nahiko kritikoan daude baita ere Nafarroako herriberan, zeren Iesako urtegia iaia hutsa dago eta momentu batetik bestera moztutzen aldute uran emaria lurrak ureztatzeko, ez? Hau gertatzen baldin bada, sektore horretan ere arazoak izanen ditu. Inguruneari lotuta ere Lutxanako herritarrek eta Barakaldoko mugimendu ekologistak Zerralta Zumarkaleko zuhaitzak moztu dituztela salatu dute eta udalak egindako arborizidioa ezagutarazi eta salatzeko sinadura kanpaina bat hasiko dutela iragarri dute. Bertan 600 etxebizitza eraikitzea aurreikusten da. Entzun dezagun jarraian Madalena Ruiz Fernández mugimendu ekologistako bozeramailea.
Movimientos ecologistas sentimos que al matar y trocear los árboles de nuestra Alameda de Serralta nos han arrancado otro testigo material de nuestra historia. Ipar Euskal Herrira begiraldiz, bihar asteazkenean bilduko da Parisen Ipar Euskal Herriko ordezkaritza bat Frantziako hezkuntza ministeritzako kabinetearekin. Bi aipagai izango dituzte mahai gainean, murgiltze eredua eta azterketak euskaraz pasatzea, besteak beste Euskararen erakunde publikoko presidente Anton Kurutxarri izango da han. Eguerdi honetan ordea konexioa egin dugu berarekin eta horrela aritu da biharko bilkuraz. Bihar lehenik behar dugu administrazio berriaren ezagutza egin. Egan nahi du, hor Blanquer ministroaren administrazioa joan da, parte batez bederen, eta hor dugu itxura guzen arabera ikusiz udauntan PAP Endiai hau da ezkunde ministro berria ikusiz nolako eleetan bederen nolako idekitzea erakutsi duen. Hor badugu lehen entsaio bat, eta entsaio hortan baitugu bi gai nagusi, bata da azterketena eta bigarrena da murgiltzearena, murgiltze sistemarena. Ez da sehaskaren eredua, baina murgiltzea eskola publikoetan eta pribatu katolikoetan. Gauekoak izeneko programa aurkeztu da Gasteizen udazken neguko denboraldirako aisialdi gune alternatibo sortzaile, parte hartzaile eta osasungarria sortzeko. Idoia Ruiz kolektiboaren ordezkariak gauekoak programaren helburua zein den azaldu digu. Programaren helburua batez ere da gazteei zuzendutako eskaintza bat, aisialdi alternatibo eskaintza bat eskaintzea, ez? Eta batez ere haiei ere proposatzea ez bakarrik aktiboki parte hartzea jardueretan, baizik eta ere jarduerak berak sortzen parte hartzea. Eta lerroburuekin bukatzeko kultur arloan Belodromoko kontzertu proiekzioa berreskuratuko du 70. zinemaldiak, 7 filmen ezenak proiektatu ahala horien soinu bandak zuzenean joko dituzte Euskadiko orkestrak eta Andra Maria abesbatzak. Doan da saioa, baina gonbidapena eskuratu behar da. Pandemiak eragindako 2 urteko etenaren ostean, bueltan da Donostiako zinemaldian jada klasiko bilakatu diren saioetako bat, Belodromoan egin ohi den kontzertu proiekzioa. Ikusentzuleen saiorik kutunenetako bat izaten dela eta etenaldian zehar askok galdetzen zietela noiz berreskuratuko ote zuten, horixe nabarmendu du Jose Luis Rebordino zinemaldiko zuzendariak. Bada ohi bezala, jaialdiaren lehen larun batean, hilaren 17an, eguerdian puntuan hasiko da, Belodromoan 7 soinu bandaren emanaldi sinfonikoa eta film horien ezenen muntaketa uztartuko dituen ikuskizuna. Saioa ordu eta laurdenekoa izango da eta sarrera doakoa, baina aurrez gonbidapena eskuratu beharra dago. Ekonomia arloko gaiei berri ziritsita aipatu dugu orain gutxi. Pentsioen erreforma adosten saiatzeko Espainiako gizarte segurantza ministroak beste bilera sorta bati ekin dio sindikatuekin eta patronalarekin batera. Aiara Deurre eta lankideak azalduko dizkigu nondik norakoak. Pentsio reforman adostu gabe geratu ziren neurriak zehazteko astelenean bildu ziren Espainiako gobernua eta eragile sozial, sindikatu eta patronal nagusiak. Lehenengo batzarra bukatuta oraindik ez dute hitzordurik zehaztu eta horrez gain, bileran ministerioak ez du proposamen idatzirik egin eta ez da aparteko nobedarik izan. Kotizatu beharreko urte kopurua eta gehiagizko kotizazioak igo ala ez dira adostu beharreko gaiak. Negoziazioak baina erlujupekoak dira, urte amaiera arteko epea baitu. Izan ere, Bruselasen oniritzia behar du erreformak eta horrek baldintzatuko du Europako funtsen bigarren ordenketa handia jasotzea. Negoziazio mailaren nondik norakoak azaldu zituen astelenean eskriba ministroak eta irmoki ukatu zuen kotizazio epea 25 urtetik 35 zabalduko duela. Realmente no estamos hablando de aumentar estrictamente el plazo de cómputo. En este momento y crecientemente cada vez hay más realidades en el mercado de trabajo durante los últimos años de la vida laboral no son necesariamente los mejores. Bien bitartean Euskal Herriko pentsiodunek bestelako iritzia dute. Asmoa hori da, euren asmoa hori da, esan edo esan, Europarekin berba eginda daukate, eta
aurten 25 urtera igo dute 15 urtetik 25-era, Zapateron erreformaren ondorioz, eta orain 25 urtetik 35-era pasatu nahi dute. Eta suposatzen dut tontuak ez dira, eta suposatzen dut badakitela gazte askok 35 urte kotizatzeko hiru bizitza behar dutela. Orduan ez dakit zer egingo duten, gaurko gazteak zerako pentsioa izango duten erreforma guzti hauen ondoren. Lanalde enpresako telemarketingeko langileek euren lan jardunean geldialdia egin dute gaur lan baldintza duinak aldarrikatzeko LAB eta ESK sindikatuek deituta. Hilabeteak daramatzate enpresarekin soldata igoerak negoziatzen, baina zuzendaritzak negoziatzen jarraitzeari uko egin dio eta horrezegatik egin dute protesta gaur. Bertan izan da Jarrade Urreta lankidea. Lanaldineko enpresako langileek 2 orduko lanustea egin dute lan baldintza duinen alde LAB eta ESK sindikatuek deituta. Lanaldenen 1200 pertsonek lan egiten dute eta bertako telemarketingeko beharginek telefono bidezko zerbitzuak ematen dizkiete Eusko Jaurlaritzaren SOS deiak eta trafiko zerbitzuei edo Bilboko Udalaren 010 herritarrentzako informazio zerbitzuari. Baita Kutxabank, Euskaltel eta Iberdrola bezalako enpresei ere. Lanaldeneko telemarketingeko langileek estatu mailako contact centeren hitzarmenari lotuta daudela salatzen dute eta Hego Euskal Herrian dagoen errealitate ekonomikoarekin bat datozen soldata igoera negoziatzen daramatzate hilabeteak. Contact centerren hitzarmen bati lotuta egotea behartuta Euskal Herrian bizi dugun errealitate ekonomikoarekin bat datozen soldata igoerak negoziatzen saiatu gara hainbat hilabetez enpresarekin. Berriz ere, argi geratzen da beharrezkoa dela marko propio bat izatea telemarketingeko langileentza Euskal Herrian. Izan ere, ESK eta LAB sindikatuen hitzetan, lanaldeneko enpresak soldata igoeraren negoziazioari uko egin dio. Eta hori ikusita, irailean asteartero lanusteetara eta irailean 30ean grebara deitu dute sindikatuek. LAB eta ESK sindikatuok erabaki dugu badela garaia kalera irteteko, eta horregatik lanusteak egingo ditugu iraileko astearte guztietan eta greba egun osoan irailaren 30ean. Orain, lanaldeni erakusteko unea da, gu gabe deiak ez direla erantzuten. Merezi dugu soldata duinak izatea. Eta Satze sindikatuak jakinarazi duenez, Osakidetza zigortu egin dute greba eskubidea urratzeagatik. 2 sententzia jaso ditu aurka Galdakaoko ospitalean eta Uribe eskualdeko bi osasun etxeetan gehiegizko zerbitzu minimoak ezartzeagatik greba egunetan. Hala Osakidetzako zuzendaritzari jarrera aldatzea galdegin dio erizainen sindikatuak euren aburuz agerian geratu baita nolako jarrera antidemokratikoa duen. Horrez gain Osakidetzaren egoera larria dela esan dute sindikatuek legebiltzarrean. Lehenik egoeraren diagnostikoa egin zuten 7 sindikatuk eta jarraian legebiltzarreko kideek euren iradokizun eta galderak egin zituzten, guztiek nabarmendu zuten osasun arloko profesionalen beharra. Eta klima aldaketaren 5 inflexio puntu aktibatu egin direla, beldur dira zientzialariak, besteak beste glaziarren urtzeak aipatzen dira, tropikoetako koral uharrien desagertzea eta Ipar Atlantikoko itsas zirkulazioaren korronte garrantzitsu baten kolapsoa. Ikus ditzagun jarraian, xehetasun gehiago. Science aldizkarian argitaratu den ikerketa zientifiko batek erakusten du klima aldaketaren 5 inflexio puntu aktibatu direla. Zientzialariek 16 puntu identifikatu dituzte eta horietako 5 arriskuan direla azpimarratu dute. Groenlandiako eta Antartikaren mendebaldeko glaziarren urtzea, eskualde borealetako izotz iraunkorren bat-bateko urtzea, tropikoetako koral uharrien desagertzea eta Ipar Atlantikoko itsas zirkulazioaren korronte garrantzitsu baten kolapsoa. Horiek ala klimaren egoera kontrolpean izatea gero eta zailagoa izango da, segurtasun klimatikoaren berme direla aintzat harturik. Esaterako Barentxeko itsasoaren neguko izotzaren galera dugu kasu. Atlantikoko urrepelak sartzen diren heinean, izotz gabe uzten ari da neguan izoztuta egon ohi den itsaso hori. Zientzialarien arabera horrek eragin nabarmena du zirkulazio atmosferikoan, Europako kliman eta Atlantikoko egorako iraultze zirkulazioan.
Science aldizkarian argitaratutako ikerketaren arabera, aipatzen diren 16 inflexio puntu horietatik batzuk laster egongo dira gainditzeko zorian. Amazoniaren degradazioa, ekialdeko Antartikako glaziarren azpiko arroen kolapsoa edo Hego Amerikako mendiko glaziarren desagertzea. Zientzialariek berretsi dute gizakion karbon isurketak eragiten duela klima aldaketa, eta 2 eta 3 gradu arteko berotza izango dela mende honen amaierarako. Gaur egun 1,1 eta 1,2 gradu berotu da munduko temperatura, ikerlariek egindako neurketen arabera. Bada inflexio puntu horiek gainditzea saihesteko, CO2 isurketak erdira murriztu beharko lirateke hamarkada bukatzerako. Ingurumenarekin lotuta ere Ebroko Konfederazio Hidrografikoak ohartarazi du Bardeako urestatze sistema arriskuan dela 50 hektometro kubiko ur baino gutxiago izanez gero eten egingo dute eta 74 hektometro kubiko daude orain. Esako urtegia 116 soilik dago beteta. Azken 10 urteetan, azken aldiz bildu zen atzo goizean, lehorteen maila egoera zein den aztertu eta irtenbideak bilatzeko izan ere 130 inguru murriztu da belardien eta larren ekoizpena azken 10 urteetako batazbesteko ekoizpenarekin alderatuta. Gauzak horrela, lehortearen ondorioei aurre egiteko abeltzainei 6 milioi euroko laguntza prestatzen ari dela iragarri du Nafarroako gobernuak. Sandra Urra, Iruñatik. Gaurko eguna euritxoa bada ere azkeneko hilabeteak oso lehorrak izan dira Nafarroan. Horregatik, 10 urteetan lehenbiziko aldiz lehortearen maila aktibatu da foru komunitatean. Intiak landa garapenerako Nafarroako erakunde publikoak egindako txostena oinarri hartuta. Abeltzainak bizi duten egoera zailari aurre egiteko 6 milioi euro jarriko dituela iragarri du Itziar Gomez kontseilariak. Besteak beste, lehortearen ondorioz sororik gabe geratu diren abeltzainak laguntzeko eta Ukrainiako gerraren ondorioz pentsuen prezioei ere aurre egiteko. Izan ere, maiatzatik honat bizi dugun lehorte honek ekarri du alde batetikan abeltzainak oso egoera larrian egotea, uzta erdia bildu da, eta gainera momentu honetan negurako bildu den uzta hori momentu honetan haziendari jatera ematen ari zaio. Honeri gehitu bat zaio elikagaien lehen gaien prezioak izugarri gora indutela, 140 behintzat bai, eta hor ikusten da pentsuak eta belarrak eta luzernak eta horrelakoak zer nolako igoera izan duten, ez? Hau gutxi balitz, lehorte honek orain abeltzainei ekarri baldin badie kaltea, momentu honetan egoera nahiko kritikoan daude baitaren Nafarroko herriberan, zeren Iesako urtegia iaia hutsa dago eta momentu batetik bestera berbada moztutzen aldute uran emaria lurrak ureztatzeko, ez? Hau gertatzen baldin bada, sektore horretan ere arazoak izanen ditu. Ordea, Lutxanako herritarrek eta Barakaldoko mugimendu ekologistek Zerralta Zumarkaleko zuhaitzak moztu dituztela salatu dute eta udalak egindako arborizidioa ezagutarazi eta salatzeko sinadura kanpaina bat hasiko dutela iragarri dute. Bertan 600 etxebizitza eraikitzea aurre ikusten da. Barakaldoko udalak Zerraltako zuhaitze osatzen zuten 100 urtetik gorako 40 zuhaitz moztu ditu, Lutxana auzoan, 600 etxebizitza eraikitzeko. Horren aurrean auzo elkarteek, ekologistek eta alderdi politikoek arborizidioa salatu eta sinadura kanpaina bat abiarazi dute. Lutxana ni olbida ni perdona lelopean, udalerriko zuhaitzien aurkako ekintza honen aurrean sinadurak biltzeko. Movimientos ecologistas sentimos que al matar y trocear los árboles de nuestra Alameda de Zerralta nos han arrancado otro testigo material de nuestra historia. Herritarrek diru publikoarekin dozenaka zuhaitzil dituztela salatu dute eta Amaia del Campo alkatari eta EAJ-PSE koalizioko tokiko gobernuari herritarrak engainatzea egotzi diete. Zapuztuta, minduta eta suminduta sentitzen direla esan dute. Nos sentimos frustradas, dolidas e indignadas, especialmente ante sus engaños descarados que hemos podido constatar en estos últimos días en el intercambio de sus propios emails. Gainera azaldu dutenez, etorkizunean eraikiko den parkaren gainean zalantzak baino gehiago daude.
Izan ere Juan Antonio Pizarro etxebizitza plangintza eta hirigintza kudeaketako zinegotzi delegatuak dio parke berri horretan 2300 zuhaitz baino gehiago izango direla, espezie autoktonen eta esotikoen artean. Proiektu honen sustatzaileak ordea 500 zuhaitz besterik ez zituen aipatu. Batak dioenetik bestera alde handia dago eta kezkatuta daude herritarrak. Una diferencia del 80%. No hace pensar si al final la cosa quedará en un par de maceteros. Testu inguru honetan Barakaldoko EH Bildu salatu duenez, beste behin ere jeltzaleak eta sozialistak bat etorri dira sustatzaile pribatuen interes ekonomikoekin eta Lutxanako bizilagunen interesak defendatzeko erantzukizun publikoa alde batera utzi dute. Era berean Elkarrekin Barakaldok Twitterren azaldu duenez, zuhaitz mozketa azpikeriaz egindako plana da. EAJ PSE udal gobernuak auzokideekin jolastu baitu. Ingurumenarekin lotutako elkarte ezberdinek deituta erraustegien aurkako gizakate bat egin dute asteburuan. Donostiako Kontxan alderdi ederretik abiatuta erraustegia gelditu, sistema aldatu ez klima lelopean osatu dute katea. Bada protestarako arrazoiez aritu da gaur gurean Juan Miguel Atas, errausketaren aurkako mugimenduko kidea entzun. Zabor kilo batzeko CO2 kilo bat sortzen da, eta CO2 horrek krisi larrialdia areagotu besterik ez du egiten. Orduan ez da inolaz ere zaborren arazoaren, hondakinen arazoaren konbidea ez da inondik inora erraustegia. Beste alternatibo batzuk martxan jarrita daude leku batzuetan eta beste batzuetan jarri egin behar dira. 2 urte dira Donostiako erraustegia martxan jarri zela eta ordutik zenbait arazo izan dira bertan. 3 aldiz errea transformadorea, pilatutako zaborretan sute bat izan da, 2 aldiz kutsatu dute bertatik pasatzen den arkaitzerreka eta gutxienez 96 aldiz itzali eta piztu dira labeak honek suposatzen duen kutsadura gaindosiarekin. Une honetan transformadorea hondatuta dago eta elektrizitaterik sortu gabe ari dira zaborrak erretzen. Ildo horretan ez da azalpenik eman erraustegiaren arduradun tekniko eta politikoen aldetik. Donostiako erraustegiaz gain Bergaran ere Balogren enpresak Jaurlaritzaren eskutik hondakin industrialen erraustegi bat eraiki nahi du. Erraustegi honek urtean 592.000 tona gas, 90.000 tona ur kutsatu, 8.000 tona hondakin arreskutsu, metal astunak eta diosina sortuko dituela aurreikusten da. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 7 paper fabriken hondakinak bertan errez. Testu inguru horretan Donostia bizirako mugimenduak eta Bergarako Larramendiko Arnasa plataformak deituta gizakate bat egin dute asteburuan Donostiako Kontxan. Alderdi ederretik abiatuta estropaden bigarren eta azken jardunaldi erabakigarria ospatzen ari ziren artean. Erraustegia gelditu, sistema aldatu ez klima aldarripean osatu dute katea. Ildo horretan eskaera bat luzatu diete agintariei, hondakinak murrizteko, berrerabiltzeko eta birziklatzeko plan eraginkorrak. ELA, LAB eta Komisiones Obrera sindikatuek eta EH Bildu eta Ezker Anitza IUk bat egin dute protestarekin. Ezker Anitzako harrak alderatu du adieraziz ingurumenaren aldeko horrelako protestak inoiz baino beharrezkoagoak direla. Larrialdi klimatikoa kontuan hartu beharra dagoela ohartarazi du eta Eusko Jaurlaritzak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak ez dutela benetako inplikazioa salatu du. Marketing alde batera utzi eta hondakinen lege berria betetze eskatu dio Ezker Anitza IUk Gipuzkoako Foru Aldundiari. Lege horrek organikoak gainontzeko hondakinetatik bereizera derrigortzen duela gogoraraziz. Irailaren 9an Frantziak Espainiaren esku utzi zuen Iratxe Sorzabal euskal presoa. Frantziako Justizia Administrazioak ezarritako zigorra bete ostean Espainiara bidali zuten. Espainiako Auzitegi Nazionalak ere 24 urte eta erdiko zigorra jarri baitzion joan den otsailean egindako epaiketan. Baina haren abokatuek epaiaren kontrako helegitea jarri dutenez, auzia ebatzi bitartean behin-behinean libre uzteko eskatu zuten haren abokatuek. Orain Auzitegi Nazionalak erabaki du eskaera aintzat ez hartzea eta Sorzabalen behin-behineko espetxaldia luzatzea. Auzitegi Nazionaleko zigor arloko epaiek
uste dute bidezkoa dela behin-behineko espetxaldia luzatzea, egozten dizkioten delituen larritasuna dela eta. Etak 1986an Gijonen eginiko atentatu batean parte hartu izana egozten diote Sorzabali epaiketan presoak torturak salatu zituen eta adierazi zuen bere burua erruduntzat jo zuela tortura horiek saihesteko asmoz. Haren abokatuek helegitea aurkeztu dute Espainiako Auzitegi Gorenaren aurrean, uste baitute hari ere atristain doktrina aplikatu ahal zaiola. Duela 32 urte tiroketa bat izan zen Irunberriko arroilan. Espainiako Barne Ministerioaren bertsioaren arabera, arroilan zeuden 3 pertsona identifikatzera joan zen Guardia Zibilaren patrulla batetako kideek tiro egin zuten orduan eta Jose Luis Herbaz sargentua hil. Ondoren ihes egiten saiatu ziren. Hurrengo goizean Jon Lizarralde, Andoaindarren eta Susana Arregi Oñatiarren gorpuak agertu zirela, zabaldu zuen Guardia Zibilak buruan tiro bana zeukaten. Geroztik bertsio dantza ibili zuen Espainiako Barne Ministerioak eta orain benetan zer gertatu zen argitzen saiatzen ari dira gure bazterrak eta aristi eta horren ondorioa da lekukoak aurkitzeko abiatu duten kanpaina. Izan ere, epaiketaren sumarioan aipatzen dute, umez beteriko 2 autobus zeudela arroilan. Gertaerak hasi zirenean Gasteizko udalkirol erakundeak eraman zituenara txango batean. Eta kultura arloan aipatu dugu lehenago ere, gauekoak aisialdi programa aurkeztu dute gaur Gasteizen, Adi. 27 jarduera eskainiko dira irailetik abendura arte eta egitarauak hainbat diziplina biltzen ditu. Herritar gazteen eta erakundeen arteko lankidetza oinarri hartuta, helburua da kultur interesak partekatzeko gune bat sortzea. Aurten, sorkuntza, musika, abentura eta aizia uztartzen dituen programazio berritzaile proposatzen dute, eta denboraldi honetako egitarauaren erdia baino gehiago euskaraz izango da. Programaren helburua batez ere da, gazteei zuzendutako eskaintza bat, aisialdi alternatibo eskaintza bat eskaintzea, ez? Eta batez ere haiei ere proposatzea ez bakarrik aktiboki parte hartzea jardueretan, baizik eta ere jarduerak berak sortzen parte hartzea. Ekintzen artean, azpimarratzekoak dira, gorputz adierazpen eta pintura lantegia, azaroan, euskarazko irakurle taldea, irailetik abendura arte, eta sexualitateak bizitzen lantegia, urritik abendura arte, besteak beste. Lantegietan edota ikastaroetan parte hartzeko izena eman behar da gaueko app webgunean, eta gaurtik aurrera epea zabalik dago. Beste ekintzetarako berriz, epea hilabete lehenago irekiko da. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan 12 taldearen infernua zutan kantuarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik, hauek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian, gero arte. Zitzaren zentzu emanak mugatu du gure existentzia.
harremanak